Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Alibaba eta Matxanadera. Hemen dituzue, basamortuko friturik osoena. Maskinak, tafiak, pistatxoak, denak merke-merkeak. Oso ondo, kilo bat hemendik eta kilo bat handik. Jari, lau maskinak bestera eramateko. Eramango dituzu gure jaimara? Bai, beti bezala Nerea. Salam alaikum. Alaikum salam. Alfombra bakoitza 10 dirham. Besterik. Oso garestia da. 5 dirham emango dizkizut alfombra batengatik. Ez, 5 dirhamen batik bakarrik hori eraman dezakezu. Alfombra egalaria dela esaten dute, baina ni ez dut inoiz egan ikusi. Ongi da, hori eramango dut. Da, arratsaldean desertua probatuko ez. Ea egan egiten dut. Alfombra egalaria. Lortu alduzu Alibaba non bizi den jakitea. Bai, baina antzerik da bere kontra indarrak erabiltzea. Orain arte bere kontra saiatu den guztia akabatu egin ditu. Matxana izeneko neska misteriotsu batek babesten du, eta alferrikakoa da bere kontra indarra erabiltzea. Beste modu batez lortu behar dugu altxora. Bera konturatu gabe kendu behar diogu. Deitu diezaiogun aztiegi eta sorginei, eta altxoraren baten truke, altxoraren zaten truke lortuko du. Basamortuko azti eta sorginak, zatozte gugana! Basamortuko azti eta sorginak, zatozte gugana! Zertara etorri zarete. Antzuloan dagoen altxorra nahi duzue. Baina Alibabak bakarrik dakizkitz magikoak. Esaten ez baditu, haitza ez da mugituko. Eta ezingo zaretxo altxora egia. Eta ez duzue lortuko. Guk plan bat dugu. Alibaba hipnotizatuko dugu. Bai, Alibaba hipnotizatu, aitzurera eramango gaitu, eta han hitz magikoak esango ditu. Ixo! Alibaba pasiatzen datorrela sumatu dezake! Oazen aztergai! Bat, bi, tariru, euganekin! Bat, bi, tariru, euganekin! Zer gertatzen zaizu maja? Zergatik ez duzu egan egiten? Ez da tak petrolerik zure emateko, baina antzekoena... Ea horrela, egan egiten. Bat, bi, tariru, egan egin! Alibaba!
الله يسهل لك اللي صغير في عيني انت بس اللي صيت اما جيت جو عليا الله يسهل لك من نهار تتزايد الراح واللي جاي Sorkin madarikatuak, alfombra hori ez da zuena. Guk ez dago lapurtu. Horra ikutu dugu. Non dago hori baba, oraintxe bertan esan edo gameruzarretan puntuko zaituzte. Handik hau joan dira. Sorkin zikinak, haze usain utzi diotena. Hona zaren martxana, merkatuan gaudela, Alibaba, zuri baten moduan ikusi dugu. Bai, eta lehen zuri abisatzera etorri gara. Oasiaren atzetik jute bagara, lehenago topatuko ditugu. Eta zer egingo dugu hori. Zer bakartxatuko ez? Guazen! Bai, guazen! Alibaba! Iritsiko gara! Alibubu! Zure atxorra lortuko dugu! Alibaba! Iritsi gara, orain, esanik magikoak Alibaba. Arroka, esano, ireki zaite. Altxorra gurea da! Sartu zaite sesamo. Zer esaten duena ez da? Ni, ez nintzateke lehiago induratuko, bada ez bada. Baina besteak hor barruan daude. Kontu! Norra dator, ezkuta gaitezen. Uara, Alibaba, merkatuko laguna. Ez sartu, Alibaba. Iko zaituzte! Usaindu, sakon, sakon. Usaindu, berriz, sakon, sakon. Azkar alik, zubakeretak ez dizut magikoak esan? Zergatik. Zorionik lapurrak irtengo dira! Arroka, itxi zaitez. Horiek ez dira magikoak, azka pentsatu! Itxi zaitez, sesamo. Ondo ari, berriro salbatu gara. Bai, guk, goazen herrira, berri hori zabaltera. Bai, joazen! Aizu martxana, zer da lehen sukurrean sartu diazun usain azkante hori? Ez daki, basamortuan usteldutako suga baten usainetan zen. Ara, gure alfombra. Guazen egan herrira jo. Ez maitia, guazen hasira eta han garbituko dugu, ondarrez ez eta dago eta. Gureak hor barruan gelditu dira. Altxor eta guzti.
Romantizzata.